Eusko Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza, eta elikagaien saileko sailburu ordea. Mila esker etortzeagatik. Gaur hemen elkartu gara, orain dela bigarren urteurrena ospatzen dugu, auzo udala, sortu genuen otsailaren 27 izan zen. Eta bigarren motiboa da, eraikuntza hau ikusten duzuen, Burugorri gain, bigarren solairu honen nolabaiteko aurkezpena edo inaugurazioa. 2 urte pasatxo dira auzo udala eratu zenetik eta norbaitek bada garaia esaten badu ere oraindikan martxan hartzen ari gara. Tirriketarrakagoaz, urras txikiak ematen, urras xumeak, baina beti aurrerantz. Burugorri eraikinean gaude, taberna ezagutzen duzue, behian. Ganbaran egiten ditugu kirolekintza, ikastaro, dantza, etxegu, da zer esanik ez lehenengo solairua duen martxa. Bertan, kultur ekitaldiak, topaguneak, antzerki saioak, ipuin kontaketak, hitzaldiak, kontzertu txikiak. Bertan ari gara ingelesa ikasten eta bertatik aterako dira bertsolari gazteak ere. Lehen esan bezala tirrikitarrakagoaz, ausardia puntuarekin eta administrazioaren zirrikituak ezagutzen eta probesten. Horrela, proiektu txukun eta bideragarri bat idatzi genuen eta horregatik bigarren solairua oso modu onean atontzeko diru-laguntza eskuratu dugu. Meritu ere bada Eusko Jaurlaritzarena gurekin izan duen portaeragatik. Horregatik adierazten nahi diot bertaratu den Bittor Orozi gure esker ona. Diru-laguntza hori gabe ezinezkoa baititz horrelako gune bat prestatzen. Jarduera honetan aritzeak buruko min arinak ekartzen ditu, batzutan. Baina duela ez asko Burugorri nola zegoen eta gaur nola dagoen ikusteak horrek zein baliabide eskaintzen dituen eta eskainiko dizkiguten, ikusteak buruko min horiek guztiak uxatzen dizkigute eta indar berritzen gaitu. Argaztere lehena, makina luzez bidean. Diritxido berdio, inoduaz kantari, dara emon bihartako, maite dan askatasunari. Dara emon bihartako, maite dan askatasunari. Gure helburua pixkat Euskadiko lan inguruneketa bultzatzea da, nire agotik Jaurlaritzaren orokorrean, Jaurlaritzak garbi dauke Euskadi ez ditzekela izango otan bezalakoa lan ingurune sendo batzuk izango ez balituke, eta nola edo hala horiei utzi barra dago eta horiek bultzatu barra dago, eta nola ez horrek ere badu esfuerzo ekonomiko baten ondorena ez. Orduan guk baditugu programak laguntzeko txikiak eta aurrein dezaten. Ekatio guztiz sartzen da zuen proiektuak eta zuen ekimenak. Eta hor nola ez, aipatu nahiko nuke Landa Garapen Elkarteen lana, eta kasu honetan agurtzanen lana dugu lankide gainalendik eta espaldik ezautzen gara. Eta izan agurtzanek egiten duten lana oso importantea da, eta nik uste hor daukagula baita lotzen gaitun rotula hori ez, orduan bai eskertu baita egiten duten lana, eta zuen lana zer ikusten daik ilusioz betetat oso momentu politu bat baita ez, zaitasunekin, baina zaitasun horiek gaindituko ditun indar bat ikusten zaitu eta ilusio bat aurre egiteko, eta bideo horretan gu izan gehan bezala hori izango gaituzuela jakitzen nahi dut, eta eutxi horri eta benetan behon dizuela zer oso ekitaldi poliki ere antolatu dut.
Eta